San Juan ingurun hasten ginean, garie baten. Ebagi, estu, eskutek, eta iten zean, metak iten zian. Zein de, Egipteko piramiden antzean, behar txikerrauan. Trianguluan, ezta? Han gordetan zan garie, eta han eiten zan, esaten dana, heldua kabau, garie. Eta, beti, baserritako beharrak santu gazduaz lotute. San Cristobal inguruen eta Carmenetan, Julio Ordien, gari joten ibilten ginean. Nik dekote zetute eskuz joten, harri losa batzun ganean, jota, garandu iten zan lurre dana, ezta? Gari dana. Baina gero agartu zen makine bat, eta ak kenduskun beharrazko, oseak jo iteuen eta itxiteun garie esaten dana ondo. Gero, beste makine bat egote zan galboteak entzeako. Zer da galbotea? Gari itekon forroa ganekoa, da geratuten zan, akiteun garbitu, aseagaz. Aseak eroateun galbotea leku betera, eta gari geratuten zan beste lekure. Gari gordetan zan, eta bi mitartean, horrek gauz egiten zian artean, bartoa jorratu, bedarra zikitu, beste hortuariko behar batzuk egin, eta holan pasetan ginen udea.